zaindariak afaltzeko elkartu ziren. Gabonetako ospakizunak eta oparien banaketa prestatzeko. Aspaldiko lagunak gabonak ospatzeko prest? Bai, zoragarria izango da. Irekitan gaude. Zelako emozioa. Nik goz handia da. Zelako plateko zabat prestatu dituzen. Zelako poza, zelako zekin pateka. Espero urte gehiago elkarrekin egotea. Zenbat iztatzen zati ez zuzten jaiotzena gogoratzena. Goazen ospatzera! Lagunak, begira zer dagoen kanpoan. Lauren erroreinak dira. Egan kanpoan dagoen. Olantxero, Maridolin, Kinberre gemagoak, Maria eta Jose, Santa Luria atera ziren atxera. Aprobetxatu etxean lau lapur sartu ziren gabonak zapustu nahian. Mamita eta pastela etorra. Gabonetako zaindariak ikusi gabonetako zaindariak etxe barruan kanpoan daude, etxean sartuko gara eta gabonekin bukatuko du. Gabonak ez zaizkit batera gustatzen. Gaztasuna, barrea, kopaia, zena. Zerbait egin behar dugu espakizun jatzeko. Nos, ideia bat daukat. Somnifera botako dut edari magikoari eta guztiak lotan geratuko dira. Somnifero aterako dut. Guazen! Azkar gabonetako zaindariak etorri baino lehen. Bai, gainera urtero sukaldatzen dudan edari magiko bat prestatu du. Goazen denok edalontxi bat hartzera. Sartu eta lokartzen akuki.
Ondoren, Santa Clausek afaina ligatu zen lokartuta betito ostean. Hau! Baina zer gertatu da hemen, zergatik talde guztiak lurrean botata, ez dute zer ulertzen. Amets, gaizto bat dirudi. Santa gertatutakoa ikusi ondoren bere etxera bueltatu zen oso triste eta kutxa. Nola egingo dut nik lan guztia, nor banatuko da etaria? Guazen Santa, hemen ez daukagu ezer egiterik. Gabonetako eguna heldu zen munduko ume guztiek etxeko zuhaitzen azpian begiratu zutenean oparirik ez zeukatela ikusi zuten. Jasotzeko paria? Telebistan piztuko durea gertatuko Pasatu telebistako mandoa ikusi dezagun zer esaten duten. Duen moduan Gabonetako munduko ume guztieko oparirik gabe gaiki dira eta nor ez du izan arrazoia. Epeluri bat urkitu behar dugu. Baina arrazoia duzu zerbait egin behar dugu honen arrean baina zer. Honen txero eta Santaren bila joan behar gara. Umeak egoera ikusita Zaindarien bila joan ziren. Olentzero, zaude, hemen ez dago inoak. Melchor, Gaspar, Baltasar, Etxebarruan zaudete, hemen ez du inor erantzuten. Maria Domini. Maria, Jose, hor zaudete? Bakarrik Santaren etxean melditzen zenetako herrika joan ziren Santaren bila. Santa, hor zaude? Joan zaitezte utzi pakean. Santa, zure laguntza behar dugu. Gabonak amaitu egin dira utzi pakean. Santa, mesede, zure laguntza behar dugu. Azkenengo itxaropena zara. Gabonetako zaindari guztiak ondo ez dagoenik. Gure lagunduko zeituen denbora daukagu lagunan bertizteko. Nola? Santa Claus roba abesti magikoarekin. Santa, adonatu zaite, bideuna da. Herria da, idoia bikaina, guazen bestien bila lortuko dugu.
gabonetako jendearen lanak eta gabonak berreskuratu zituzten. Eskerrik asko laguna! Thank you.